Honegaz, 44 dira, 44 urte dira, Getxoko nazioarteko jazaldiaren edizioak. Ez dago ezelango zalantzarik, 44garren ediziora behin helduta, lan onaren seinale horixe dela, konsolidatutako zerbaita, baina nik esango nuke lan onaren adierazgarririk bikainena dela. Urtero, sekulako kalitatezko karteldegia aurkezten deuskuelako gainera. Aurten, egia da, soinuak, hotzak, hurbilagotik etorriko jakuzala, baina horren oihartzuna nazioartekoa izango dela, ez daukat ezelango zalantzarik. Erakusleio garrantzitsua da Getxoko jazaldia. Jaz jaialdietan erreferentea da nazioarte mailan ere. Getxoko jazaldia hitz egitea lujuzko kartelera batez hitz egitea da. Jaz onenaren inguruan hitz egitea da. Artista ospetsuak eta hasibarriak edo promesa barriak be alkartzen ditu